Altsasuko auziko epaiketaren bigarren egunean oroimen selektibo eta kontraesanak azaldu dituzte bi guardia zibilek. Iruñan Covitek dio biktimen egia entzun dela behingoz. Guardia zibilen bertsioa isildu egon dela adierazi du elkarteko buruak. Iruñan Nafarroako gobernuaren jarrera salatu dute ere. Nafarroako euskararen legea aldatzeko batzordea lanean hasi da. Lehen bilera egindu batzordeak eta Miguel Izu legelariak egoera juridiko hitz egin du. Nafarroan euskararen legea berria idazteko elkarlanean oinarritutako dinamika aurkeztu du kontseiluak. Pentsio duinak aberastasuna banatuz lortuko direla uste duela sindikatuak. Emakume bat eta horren seme-alabak zauritu dira Noainen auto batek harrapatuta. Bihar ospatuko den bizikletaren mundu egunaren harira Iruñak informazio jardunaldi bat antolatu du. Altsasuko auziko epaiketaren bigarren egunean oroimen selektiboa eta kontraesanak azaldu dituzte bi guardia zibilek. Epaiketako lehen egunarekin alderatuta bigarrena erabat diferente izan da eta atzo deklaratu zuten bi guardia zibilek orain arteko bertsio ofiziala berretsi zuten. Sargentuak, tenienteak eta bikotekideek urriaren 15ko goizaldean Koiska tabernan eta inguruan kokatu zituzten 8 auzipetuak, baina zalantza batzuk ez zituzten argitu. Gau hartako eta ondorengo egunetako zertzelada ugari ez zituzten oroitzen. Bi guardia zibilak ez ziren gauza izan azaltzeko zergatik egin zuten beste deklarazio bat azaroaren hasieran edo zergatik uko egin zioten foruzaingoaren aurrean deklaratzeari. Eta hala ere kontraesan batzuk azaleratu ziren. Bi guardia zibilek nabarmendu zuten euren bizitza arriskuan ikusi zutela. Biek aipatu zuten tabernatik atera zirenerako nahasita zeudela kolpeen ondorioz. Koiskatik kanpo tenientea lurrean zerraldo zegoen ezagutza galtzeko gertu eta hala eta guztiz ere bi telefono dei egin zituen. Haietako bat 06 bira. Tabernan aurkako begiradak nabari zituztela azaldu dute, eta gazte batek ea poliziak ziren galdetu ziela ere aipatu zuten. Liskarreak zenbatek parte hartu zuten ez ziren bat etorri lekukoak. Tenientearen arabera Koiska barruan, 20-25 pertsonak eraso zieten eta kanpoan beste horren bestek. Sargentuaren arabera berriz, 5-6 parte hartu zutela zioen. Defentsaren galderek tenientearen gana ahaztura eragin zuten, etzen gauza izan erantzuteko noiz egin zituen argazki identifikazioak adibidez, deklaraziora mugatu zen. Eta bien bitartean Iruñan Covitek dio biktimen egia entzun dela behingoz. Guardia zibilen bertsioa isildua egon dela adierazi du elkarteko buruak. Iruñan elkarretaratzea egin dute guardia zibilen eta haien bikotekideen alde. Atzo izan zen egiaren eguna. Biktimak isilduak egon dira 16 hilabetez eta behingoz jakin dugu zer gertatu zen egun horretan eta ordutik igaro diren hilabetetan. Halaxe mintzatu zen atzo etaren indarkeriaren biktimen Covite elkarteko lehendakari Consuelo Ordóñez auzitegi nazionalaren kanpoaldean. Auzian herri akusazio gisa aurkeztu da Covite. Elkarte horrek auzitegi nazionalean jarritako salaketa batek eragin zuen altsasun jasotakoak terrorismo giza ekertzea eta epaitzean. Hori egin zuen Nafarroko auzitegiak instrukzioa hasi eta gutxira. Ordóñezek azaldu duenez, beraiek konbentzituta daude hori hala dela eta legea eskuan defendatu egin du 8 gazteentzat 12 eta 62 urte arteko espetxe zigorrak eskatu izanak. Azpimarratu du orain epaileek izango dutela azken hitza. Ordóñezek ere nabarmendu du Covitek eskubide osoa duela indarkeria erabiltzen dutenak edo zigor kodean tipifikatuta dauden delituak egin dituztenak salatzeko. Biktimen ondoan egongo direla gaineratu du. Auzipetuen eren egungo deklarazioei buruz berriz adierazi du gazteak gezurretan aritu zirela. Azpimarratu du haiek eta haien gertukoek urte eta erdi darametela esanez, tabernako liskar bat izan zela 2016ko urriaren 15ko gauean gertatutakoa. Covitek hasieratik babestu ditu Altsasuko liskarrean zauritutako bi guardia zibilak eta haien bikotekideak. Gazteak atxilotu eta gutxira herri horretan egin zen elkarretaratze batean azaldu ziren, gertatutakoa Euskal Herrian Espainiako polizien aurka dagoen gorrotoaren seinale dela salatzeko.
Ordoñezek horixe bera berretsi zuen atzo ere, eta horrekin loturik salatu zuen Altsasuko Guardia Zibilek eta etaren indarkeriaren biktimek oroar euskal erakundeen partetik historikoki jaso duten tratua. Covitek deituta elkarretaratzea egin zuten atzo Iruñan. Nafarroako gobernuak uko egin zion parte hartzeari haren aurkako mobilizazioa zela argudiatuta. Maria Solana eledunak azaldu duenez, beti babestu dituzte liskarrean zauritutakoak. Gogoratu du elkarretaratze batean izan zirela eta Uxue Barkos lehendakariak ospitalean izan zela haiekin. Dena den azaldu du hori bateragarria dela larun batean auzipetuen gurasoek justizia eskatzeko eginiko martxa babestearekin. Nafarroako euskararen lege aldatzeko batzordea lanean hasi da. Lehen bilera egin du batzordeak eta bertan Miguel Lizu legelariak egoera juridikoa hitz egin du. Eztabaida eta ika-mika askoren ostean lanean hasi da Nafarroako euskararen lege berri bat idaztea arduratuko den batzorde parlamentarioa. Atzo izan zuen aurreneko lan saioa. Lehen fasean, hainbat alorretako adituak gonbidatu dituzte batzordera euskararen ofizialtasuna bermatuko duen lege batek zer ezaugarri izan behar dituen zehazte aldera. Bigarren fasean, euskararen alorrean diharduten eragileen iritzi ere jasoko dute. Atzoko saioan Nafarroako hizkuntza politiken eta euskararen egoera juridikoaren inguruan mintzatu zen Miguel Lizu legelari eta Nafarroako administrazio auzitegiko eleduna. Euskarari babes eta berme juridikoa ematearen alde azaldu zen, baina zalantza agertu zuen Nafarroako legebiltzarrak auzi horretan izan ditzaken eskuduntzen inguruan. Foru lege batek berez ezin du euskararen ofizialtasuna ezarri Nafarroa osoan, ez behintzat aurretik foru hobekuntzaren lege organiko aldatzen ez bada. Hala ere, euskararen estatusa aldatu beharra azpimarratu zuen legelariak. Izuren planteamenduarekin bat etorri ziren lauko gobernuari eusten dioten taldeak, baina ñabardurarekin. Koldo Martinezen esanetan lehentasuna herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzea da. Horrekin ados azaldu zen EH Bilduko Davidan hau. Are, behar diren legeak aldatzeko borondatea erakutsi zuen euskararen ofizialtasuna bermatze aldera. UPNek, PPek eta PSNek berriz ez zioten zilegitasunik aitortu batzordeari. Hala, batzordean parte hartzen ez jarraitzea erabaki dute UPNek eta PPek nazionalisten bozgoragailua delakoan. PSNek ere aukera hori aztertuko du. Eta albiste berdinarekin jarraituz, Nafarroan euskararen lege berria idazteko elkarlanean oinarritutako dinamika aurkeztu du kontseiluak. Nafarroako parlamentuak zabaldutako zirrikitua baliatuz euskararen lege berria egiteko egitasmoa aurkeztu du kontseiluak euskarari bidea elkarrekin lelopean. Elkarlana sustatzeko xedez, hainbat bilera eginen dituzte maiatzean, Barainainen, Elizondon, Lizarran eta Tuteran herritarren eta eragile sozialen ekarpenak jasotzeko. Ekarpen horiekin lege proposamen bat ondu eta parlamentuan aurkeztuko dute. Kontseiluari funtsezkoa iruditzen zaio konplizitatez egitea eta babes sozialez janztea erakundeetan hartuko diren erabakiak. Horretarako, esan bezala udaberrian lan bilerak antolatuko ditu kontseiluak eskualdekatze linguistikoak ezarritako 3 eremutako 4 herritan. Kontseiluko ordezkariekin batera herritarrek ekarpenak egiteko euskararen lege berriari. Hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa baliatuko da proposamena egiteko oinarri gisa eta horren gainean landuko dira herritarren eta euskalgintzako eragileen ekarpenak. Albiste gehiago utzi dizkigu asteazken honek, pentsio duinak aberastasuna banatuz lortuko direla uste duela sindikatuak. Pentsio duinak lortzeko bidean eskaera ugari ditu egiteko sindikatuak izan ere pentsionistek dituzten diru sarrera txikiak ez dira egun batean sortutako arazoa. Atzetik dator, 2010ean lehen erreforma onartu zuen PPren gobernuak, gero etorri ziren 2011 eta 2013koak ere. Eta horiek patronalak, UGTek eta Komisiones Obrera sindikatuek babestu zituzten. Erretiroa adina atzeratu dute, pentsio berriak txikitu dituzte eta iraunkortasun faktore ezarri dute besteak beste. Nafarroan 134.000 pentsiodun bizi dira, alegia 5 herritarretik bata pentsioduna. Hau da, herritarren 20,8% da pentsioduna, eta aldiz,
Pentsioetara bideratzen den portzentaia 9,9%koa da. Nahikoa ez dela agerian geratzen dela uste duela sindikatuak. Eta egoera bideratzeko aberastasuna banatzen hastetik ekin behar zaiola. Nafarroak sistema propio izan behar duela ere uste dute. Egungo egoerak alternatiba baduela uste dute sindikatuan eta horretarako proposamenak ere mahai gainean dituzte. Eskakizun horiek alerateratuko dituztenekin mobilizazioetan parte hartuko duela esan duelak. Ez behar baten berri eman behar dizuegu orain, emakume bat eta horren semea alabak larri zauritu dira noainen auto batek harrapatuta. Emakume bat eta horren semea alabak zauritu dira noainen errepidea zebrabide batetik zeharkatzen ari zirenen auto batek harrapatuta. Foruzaingoa jakinarazi duenez ospitalera eraman dituzte 3, 3 hilabeteko haurtsua larri dago, 10 eta 13 urteko alaba berriz arin zauritu dira. Gidariak noaingo auzotarra negatibo eman du alkohol proban. Antza, istripua gidariaren arreta ez dela eta gertatu da. Harrapaketa atzo gertatu zen goizeko 9:00 gutxi inguruan Real kaleko 62. zenbakiaren parean. Ambulantzia bat bertaratu zen, zaurituak eramatera eta udaltzaingoak eta foruzaingoak ikerketa abiatu zuten gertatutakoa argitzeko. Eta asteazken honetako albisteekin bukatzeko bihar ospatuko den bizikletaren mundu egunaren harira Iruñak informazio jardunaldi bat antolatu du. 80. hamarkadaren erdialdetik aintzina urtero apirilaren 19 bizikletaren mundu eguna ospatzen da nazioartean xede hartuta garraio bide horren erabilera sustatzea, ziklistek dituzten eskubideen gainean arreta deitzea eta azpimarratzea bizikleta erabiltza onuragarria dela hala osasunerako nola mugikortasun jasangarrirako. Iruñeko udalak bat egingo du bihar osteguna mundu mailako ekimenarekin eta elkarbizitzaren aldeko kanpaina bat abiatu du. Bizikletek ez dute egan egiten oraingoz. Leloarekin azpimarratu nahi du hain zuzen ere mugitzeko modu guztiek espazio publikoa partekatu behar dutela. Hori horrela, osteguna, hau da bihar, hilak 19, aholkoak emango dizki herritarrei, Gazteluko plazan paratuko den informazio karpa batean, xede hartuta mugikortasun jasangarriagoa sustatzea, garraio bide ezberdinen arteko elkarbizitza eta errespetua lortzearen bitartez. Gaurkoan ere eguraldi onarekin jarraituko dugu. Bazerara, eguraldiaren pronostikoa zenen ikustera. Goizean lanbroa, zerua laino gutxikin egongo da, goi laino batzukin, bereziki egunaren lehen partean. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoak nahiko igoko dira, temperatura maksimoak gutxi. Ostegunean giro atseginarekin segituko dugu, eguzki giroa nagusi izango da eta arratsaldean bero laino batzuk garatuko dira. Temperatura minimo eta maksimoetan ez dugu aldaketan diri sumatuko eta balio beroenak 25 gradu inguruan mugituko dira. Apirilak 18 gaur asteazkena goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Altsasuko auziko epaiketaren 2. egunean oroimen selektibo eta kontraesanak azaldu dituzte 2 guardia zibilek. Iruñan Covitek dio biktimen egia entzun dela behingoz, guardia zibilen bertsioa isildu egon dela adierazi du elkarteko buruak. Iruñan Nafarroako gobernuaren jarrera salatu dute ere. Nafarroako euskararen legea aldatzeko batzordea lanean hasi da. Lehen bilera egindu batzordeak eta Miguel Izu legelariak egoera juridiko hitz egin du. Nafarroan euskararen legea berria idazteko elkarlanean oinarritutako dinamika aurkeztu du kontseiluak. Pentsio duinak aberastasuna banatuz lortuko direla uste duela sindikatuak. Emakume bat eta horren seme-alabak zauritu dira noainen auto batek harrapatuta. Bihar ospatuko den bizikletaren mundu egunaren harira Iruñak informazio jardunaldi bat antolatu du. Eta hauxe izan dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arratagatik eta asteazken honetan.
Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.